kaixo, hau nire kanikodromoa da eta lasterketa bat irudikatuko du. Hemen ikusten duzuenez, 6 herrialde parte hartuko dute eta hemen bere banderak. Hau da lehenengo prueba eta hemen lehenengo obstakuloa. Hemen gelditzen badira deskalifikatuta. Gero, bajatuko dira rampatik enbudora, enbudotik bajatuko dira beste enbudora, eta beste modotik bajatzerakoan rampa honetatik bajatuko dira eta balantza esango dugu. Sakarrontzira badoaz edo espiralera eta gero amaierara. 1, 2 eta 3. Hemen ikusten duzuenez, Euskadi, Alemania eta Argentina lehenengoak gelditu dira. Orduan, podiumera eramango dugu. Eta Euskadi irabazlea izan da.